soka bat, 457an edo 428an afinatuta hori da abesti bat, ez, niretzat. Michel Labegeriren bidai bat Parisera, ez, eta handik etorriko dena, eta horrek gugan, urteekin izan duen eragina, ez, neurtzeko zaila, baina hori da niretzat kantu bat, ez. J. Martina talde berri eta gazteko Ana eta Katjalin lokalera sartzen hori bai, kantu bat, ere ez, niretzat. Jon Maia, taberna batean eserinen lehenengo aldi hartan, ez? Jon Maiaren galdera bat. Eta gero isirune bat, eta pentsatzeko denbora asko, ez? Eta ze hostia esango dio nik orain honita. Gainera berak jakin erantzuna, Baina hor, botatzen dizuta, Dios, hori kantu bada, poema bat igual. Eta, kantu bat, eta poema bat ere, adibidez, ona etorri, eta jone deitu ninduen, ez? Eta etorriko zara Gaiarrera, eta hastia, Gaiarrera. Nik ez dut Gaiarre segula zapaldu, ez? Taula, zu segula zapaldu, gaur lehenengo aldiz. Eta esan nion, nor gehiago joango da, eta hauta, hostia, presillo eta hauta. Eta Jago Barrasate debeita, futboletik, nitan ma. Eta me cago en Dios, listo, non utzi buen putorrek, cabron. Dios, máquina. Máquina, Jagoa. Hori da kantu bat, Jagoa bera da kantu bat, ez niretzat. Erramunen hartaldea, eskuartean duguna bestia baino askoz garrantzitsuagoa denean, hor abesti bat entzun dezaket nik argi eta garbi, ez? Ederra gainera. Edo nire aitite Robustian horren behatzak aipadarekin burrukan horrere abesti bat entzun dezaket, kantu bat entzun dezaket nik. Edo lagunekin, unenutik beriengo puntara bide horretan, igotzen laguntzen gaituzten arroka horietan, edo eta itzale ematen diguten aritz guzti horietan ere, abestiak daude, kantuak daude, ez? Ederrak dira gainera. Eta, nola ez, euskal abestigile guzti horien kuadernoetan, horre abestiak daude, kantuak daude, eta horiek bai, ederrak, eta zer esan nik ez, nik behintzat, nire bizitzari zentzua abesti guzti horiei esker aurkitu diot, eta ezin eskertuago ez. Eta, ikusi duzuen bezala, hainbat lekutan, entzun ditzakete abestiak, kantuak, eta gainera onkitzen naute ez, eta ederrak dira eta aldatzen naute aldiro ez. Eta hori bai, pentsatu nahi dut gaur, hemen Nafarroan, 2022ko apirileko igande hontan, ospitalean jaio berri den abestigile berri baten zehaskan, hor bai, hor entzun ditzaket bai, abestirik garbi, garden, abestirik ederrenak ez, Euskal Herriak sekula entzungo dituen, hori abesti ederrak entzun ditugula orain arte, Euskal Herriak sekula entzun dituen abestirik ederrenak hortxe daude. Eure etorkizun hartan hori bai kantu bat.